Gerta daiteke behar duzun liburu hori beste norbaitek maileguan izatea. Edota unibertsitateko beste biblioteka batean egotea. Bi kasuetan, ale bat erreserba dezakezu zure liburutegian jasotzeko. Eskatu botoia sakatuz. Hasi saioa aldez aurretik ez baduzu egin. Eta aleetariko bat aukeratu. Izan kontua, mailegu luzea duen alea izan behar duela, liburua zurea ez den biblioteka batekoa baldin bada. Liburua zein bibliotekatan jaso nahi duzun ere, hautatu behar duzu. 10 erreserba egin daitezke gehienez aldi berean. Eskaerak ikusi botoian sakatuz, zure kontua irekiko da. Bertan, eskatua sakatuz, egindako erreserbaren egoera kontsulta dezakezu une oro. Editatu edo bertan behera utzi ere egin dezakezu. Erreserba egin ondoren, katalogoak izenburu horretarako erreserba eskari bat dagoela adieraziko du. Eta zure erreserba prozesatzen denean, aukeratu duzun ale hori ez erabilgarri bezala azalduko da. Liburua bibliotekara iritsi bezain laster, zure eskaera jasotzeko prest dagoela dioen mezu bat jasoko duzu unibertsitateko zure posta elektronikoan. 4 egunez izango duzu zure izenean erreserbatua mailegu mailan. Bertaratu eta eraman ezazu maileguan.